Hirugarren hitzaldi honek ere osasuna eta zientzia lotuko ditu eta horretarako Ana Rodríguez Larrat doktore izango dugu, fisioterapeuta eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikertzailea. Baita ere, Aging On taldeko kidea eta Aging On taldean zahartze osasungarria eta bizirauteko kalitate ona sustatu eta ikertzen dute, eta gaur Rodríguez Larrat doktorea haratago joango da, eta erakutsiko digu edo ahaleginduko da hurbiltzen oso garrantzitsua gaur eguneko gizartean oso garrantzitsua den zaintza eta zaintza horretan zaintzaileen zaintza. Decía en euskera que muchas gracias y bienvenidos y bienvenidas a todos y a todas a una sesión más de Bidebarrieta Científicoa, ciclo de conferencias organizado por la Biblioteca de Bidebarrieta y la Cátedra de Cultura Científica de la Universidad del País Vasco. Y en esta tercera sesión, hoy vamos a hablar de este curso, hablaremos de los cuidados de los cuidadores, y para eso vamos a tener a la doctora Ana Rodríguez Larrat, fisioterapeuta y profesora de la universidad, profesora e investigadora de la Universidad del País Vasco. También miembro del grupo Aging On, que se dedica al estudio del envejecimiento saludable. Y hoy hablaremos de un tema importantísimo en la sociedad en la que vivimos, con las circunstancias que vivimos, que es el cuidado de los cuidados. Antes de terminar con mi intervención, comentar que la conferencia se impartirá en euskera y si alguien desea traducción simultánea puede encontrar los aparatos en la entrada. Pues muchas gracias, doctora Rodríguez Larrat, y disfrutar de la conferencia. Bueno, kaixo, arratsalde on guztiei, eta eskerrik asko lehenik eta behin kultura katedrako kultura zientifikoko katedrari eta baita ere Bidebarrietako kulturguneari gu gonbidatzeagatik, hain zuzen, gure taldeak lan egiten duen honetan, zuei ere zabaltzeko aukera emateagatik. Eskerrik asko baita ere zuei gerturatu zareten guztioi. Gai honek piztu duen interesarengatik, egia zan niri ere pizten didala gai honek eta iruditzen zait gizarte honetan, hain zaharkituta dagoen gizarte honetan, oso gai garrantzitsua dela, eta kontatuko dizuet ni fisioterapeuta eta ikerlari naizela, baina baita ere bi alaba zoragarrien ama, eta imaginatzen dezuen bezala, zainketan horregatik badaki zertaz ari garen, eta gainera badaukat nire gurasoak ja zaharkitzen ari dira, edadetuak dira, aitzak gainera badu handikapen kognitiboa, ama nagusia da, eta bere zaintzaile garrantzitsuena da. Hortaz, gai honi gerturatzen ari naiz bai era profesionalean, eta baita ere pertsonalean ere. Orduan, hurbilketa hau, iruditzen zait, hemen zaudeten guztiok, zaudeten einean, zuek ere historia pertsonal bat baduzuela atzean, eta eskerrik asko eta hori amankomunean jartzeko. Gaia, iruditzen zait, esan dudan bezala, eta ikerrek ere esan duen bezala oso garrantzitsua dela. Eta hemen saiatuko naiz gure ikertaldeak egin duena, zuei helarazten eta batez ere ikusten zergatik edo saiatzen argudiatzen zergatik zaintzaileen zaintza eta zaintzaileen ongizatea garrantzitsua izan daiteke gure gizartearentzat. Gure ikerketa taldeak, ondo esan duen bezala, Aging On taldea da, hemen irudietan ikusten dezuena dira parte hartu ditugun proiektu desberdinetan. Hasi ginen urte batzuk aurretik eta gure jarduera nagusiena izan da ariketa fisikoaren onurak osasunean aztertzen.
Eta hori egin dugu zenbait kolektibo zaurgarrienetan. Horien artean egin ditugu zenbait ikerketa esklerosian izkoitza duten pertsonetan, etxez-etxeko laguntza behar duten pertsonetan, eta euren etxeetan bizidienak, eta baita ere egoitzetan bizidiezen pertsonetan. Horretan, eraginak zenbait programen eta beti ariketa fisikoarekin lotuta dauden programen eragina ikusi dugu, eta esperientzia horretan, zuzenean ikusi dugu zaintzaileek duten garrantzia. Pertsona nagusiak kasu honetan ez dire ondo egongo, zaintzaileak egiten duten jarduera ez bada. Eta izan ere, begira, berri hau orain dela hilabete batzuk kaleratu zen. Eusko Jaurlaritzak aurre ikusten duela zaintza sektoreak 23.000 profesional beharko ditula hurrengo hamarkadetan. Hortaz, benetan garrantzitsua, horrelako zenbakiak garrantzia erakusten dute gizartean izan dezakenak. Zergatik horren beste profesional beharko ditugun? Oso datu hauek erakutsiko digute zergatik. Hauek dira Eustatek argitaratutako azken biztanleri piramidea, bai? Hemen daude gizonezkoak eta emakumezkoak, gure biztanleri osoaren pertsonak adintarteka banatuta. Eta ikusten dugu, marra honetatik gora irudikatuta daudela 65 urtetik gorako pertsonak. Horiek gaur egun guztira 100 biztanleri osoaren 24 da. Laurdentxo bat. Klaro, ikusten duguna da, ez bakarrik, Euskadi eta Japonia baditugu gaur egun lurralderik zaharkituenetarikoak. Orain dela aurre ikusten ziren datuetan, ikusten ziren pertsona 65 urtetik gorakoen zaharkituta, hasiko naiz berriro ere, esan behar dizuet dislexikoa naizela, eta batzutan horrelako nazketak baditzu dela. Hortaz, hasiko naiz berriro, esan nahi nuena esaten. Kontua da, ikusten ari garela gure biztanleria, 124, hau da, laurden bat, 65 urtetik gorako urteko pertsonak osatzen dutela. Eta gero, hurrengo hamarkadetan ikusten duguna da hemen 40 urtetik gorako zenolako biztanleri eta kopuru handia dagoena. Zer esan nahiko du horrek? 10 eta 20 urtetan pasatuko direla 65 urte baino gehiago izatera. Eta, klaro, hemen osatuko den irudia izango da askoz ere potoloagoa. Baina gero ikusten dugu hemen ere nolako jetziera dagoen. Eta honek esan nahi dau, hauek izango direla, kopuru askoz ere gutxiagorekin aurrekoak zainduko dituztenak. Eta horrek egiten du, zaintzaile kopuru handiagoa behar izatea. Hemengo irudian ikusi dezakegu zeintzuk dira gure gizartean zaintzak beharko dituzten pertsonak. Eta noski, nik nire alabak izan ditudan bezala, badaude adin gutxiko eta gazteak direzen pertsonak, zainketak behar dituztenak, baina gure gizartean egia zan umeak datozela zaintzeak osatzeko beharrak ditugunean, eta horretaz horiek ez dire arazo bat, ez da? Behar bereziak behar dituztenak kokatzen dira hemen ikusten ditugun bezala 70, 75 urtetik gorakoentzat. Zergatik daude horiek, zergatik behar ditugu horiek zaindu? Berriz ere datuetara joaten bagara ikusten dugu bizitzaropena hemen Euskadin, gizonezkoentzat kokatzen dela 80 urte inguruan, eta emakumezkoak 85.
86 inguruan. Baina, klaro, urte guzti horreik ez ditugu bizitzen era autonomoan. Edo bai, batzuk biziko gara era autonomoan, baina horietako batzuk, azken urte horietan, biziko dikara hainbat beharrekin. Izan ere, ez gaitasunik gabeko bizitzaropena hemen Euskadin kokatzen da 70 urte inguruan. Eta horrek esan nahi du, izango ditugula gure azken 10 urteak, zaintzak beharko ditugun urte kopuru horretan. Batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina gutxi gora bera esan dezakegu 10 urte beharko ditugula zaintzak. Eta nun bizi dira zaintza behar dituzten pertsona horiek? Hemen, Euskadin, gutxi gora bera, 27% bizi da egoitzetan, eta gehiengo kopurua bizi da etxeetan. Bai? Gainera, galdetzen digutenean, eta inkestak pasatzen dituztenean, ez dakit zeuetako baten bati suertatu zaion, telefonoa hartu eta galdeketa bat izatea, Eusko Jaurlaritzako galdeketa bat. Horrietan, galdetzen dauen, adibidez, nun zaharkitu eta nun bizi nahi zaren. Eta horregatik dakigu, jendea gainera, bizi nahi dauela, euren eta zaharkitu bere etxeetan. Zeintzuk zaintzen dute pertsona hauei? Egoitzetan, zaintzaile formalak. Zeintzuk dira hauek? Formazio bat jaso duten pertsonak, ikasi dutenak zaintzaile izateko, soldata bat jasotzen dutena, eta euren lanpostua oso modu antolatuan egiten dutenak. Badute be euren txandak, baina badakite noiz joango diren lanera, noiz ez, eta soldata bat jasotzen dute horregatik. Etxeetan aldiz, badaukagu alde batetik zaintzaile formalak ere euren zaintzetaz arduratzen direnak, eta hemen egoera badaude. Formatuak daudenak, gero hitz egingo dugu horietaz baita ere, eta hemen sortzen da beste multzo bat, danok ezagutzen duguna, bai, etxeetan bizi direnak, etxe barnean jasotzen ditugunak eta zaintzen duten pertsonarekin batera bizitzen direnak, eta gero beste batzuk, etxez etxeko laguntza zerbitzuan bezala, hainbat ordu joaten direnak etxe horretara, eta ordu kopuru batzuk osatzen dute zaintzan, eta gero ja badoazte. Bi kasuetan formakuntza bat behar dute baita ere, eta soldata bat jasotzen dute. Baina etxeetan bizi diren pertsonak ere badute zaintzaile ez formalak. Senitartekoak eta zaintza horretaz arduratzen direnak. Horien formakuntza ez da askotan oso handia. Tokatzen zaizu zure senitartekoa zaintzea, baina ez daukazu formaziorik eta ez da ere soldatarik. Orduan, zaintzak gure ingurunean horrela banatuta dago. Izan ere, begira, hauek dira 55 urtetik gorako pertsonak, eta ikusten ari garen bezala, etxeetan bizi direzen eta laguntza behar dutenak bakarrik bizi dire 35%, beste eren bat bizi da bikotearekin, eta, gehiengo geratzen dana, beste eredu edo beste modalitate batzuetan. Hortaz, badaukagu beharra, zaintzaren beharra dituzten pertsonak, bikotearekin bizi direnak, baita ere nahiko nagusiak izango direla. Badakigu orduan zeintzuk, edo zeintzutaz arduratuko gean eta zaintzetaz hartzen garenean zeintzuetaz ari gara, baina gertatzen da edo zeintzuk dira zaintzen dituztenak, etxeetan bizi diezen hoien artean. Ikusten dugu,
batez ere, eta hau bagenekien, batez ere emakumezkoak direla, proportzio handiago baten, eta gero, badirela, aurrekoan ikusi dugun bezala, pertsona nagusiak ere zaintzetaz arduratzen ari direla, proportzio nahiko altuan. Claro, zaintzen dugun bikotea edo senitartekoa eta laguntza behar dutena modalitate desberdinetakoa eta badaz batzuk zaintza edo endekapen fisikoa dutenak eta horretarako behar dute adibidez jastea, laguntza kalera urtetzeko, badaude beste batzuk fisikoki hobeto daudenak, baina kognitiboki ez daudenak hainondo, eta gainbegiratu egin behar zaie, pastillak antolatu, eta kalera urtetzen baldin badira, saiatu galtzen ez direla ziurtatzen. Badaude beste batzuk, baita ere komorbilitatea handia garatzen dutenak, eta esan dudan bezala, ikasi behar dute zaintzaile horiek, bai farmakologiaz, bai erizaintzaz, bai komunikazio trebeziaz, eta gero badaude, beste batzuk, asko mugitzen direnak, edo hor ikusten dugun bezala, arrisku handia izan dezaketenak erortzeko, bai? Orduan, esan nahi dudana da, profil desberdinak daude, zaintza norberak eta zaintzen duenari profil desberdin dagoenez garatu behar du habilidade batzuk eta hori asko aldatzen da denboran zehar. Horrek egin dezake zaintzaile lanak hartzen duten pertsonak euren osasuna kaltetua ikustea. Orduan, hauek dira datuak, baita ere gure Euskadikoak, nun galdetu zuten, ea depresio edo ansietate sintomak zituzten gizarte guztiari egindako inkesta baten. Horietan, alderatu zuten zaintza lanetan aritzen zirenak, eta hemen urdinez ikusten ditugu, edo zaintza lanetan ez zirenak ibiltzen ez zirenakin. Eta ikusten duguna da, zaintza lanetan aritzen direnak, depresio eta ansietate sintoma askoz ere handiagoak zituztela, zaintzen lanetan aritzen ez zirenekin alderatuta. Berdina gertatzen da, galdetu zigutenean osasunaren inguruan. Eta osasun zaintzetan aritzen zirenak, euren bizi kalitatea ikusten zuten edo identifikatzen zuten osasun ertaina edo txarrarekin. Eta hori askoz ere txarragoa zaintzet lanetan aritzen ez ziren horiekin alderatuta. Bai gizonezkoetan eta bai emakumezkoetan. Hortaz, zaintza lanak nolabait badakigu oso garrantzitsuak direla, badakigu behar izango ditugula hurrengo hamarkadetan, baina alde berean ikusten ari gea nola eragin dezaken norberaren ongizatean. Hauek dira inkesten bitartez lortutako datuak. Baina gure lanetan ikusi dugun beste gauza bat, izan da ez bakarrik inkestaren bitartez, baizik eta joan gare, ikerketa egiten dugunean gerturatzen gare kolektibora, galdetzen diegu ea parte hartu nahi duten gure ikerketan, eta gero hainbat test, hainbat inkesta eta hainbat proba egiten diegu. Horien artean, hemen ekartzen dizuedan datuak dira etxeetan, zaintza lanetan aritzen ziren profesionalak. Eta hemen, zuek izan dezazuen ideia bat alderatu genuen. Barne zaintzetan aritzen zirenak, interna bezala ezagutzen ditugunak, eta zaintzen duten pertsonekin bizitzen direnak, eta kanpotik etxera etortzen den
pertsonarekin. Orduan, adina aurreko grafikoetan ikusi dugun bezala, 40 urte inguruan, gehienak atzerritarrak dira, hor ikusten dugun bezala, 80tik gorako bai barne zaintzaietan eta bai kanpo zaintzaietan gora, umeak izaten dituzte gehienetan, eta arreta piztu zigun zenbat ordu egiten duten lan barne zaintzaietaz hartzen direnak. Astean 126 ordu esaten ziguten lanetan aritzen zirela, besteak 37 zenbiltzien bitartean. Galdetu genien baita ere, ea min muskuloeskeletikoa zuten. Eta hemen ikusten dezuten bezala, eren batek, eren eta ardiaren artean, sufritzen zuten min muskuloeskeletikoaz, horrek esan nahi dau, bizkarreko mina zutela, lepoko mina, sorbaldeko mina, eta medikazio, minandako medikazioa ere oso kopuru altuetan erabiltzen zuten, 80 gora. Aurrekoetan bezala, bai ansietate eta depresio sintomak ere oso altuak ziren. Orduan, galdera da, horrelako egoeratan nola zaindu dezakegu, ez? Eta gure ikertaldeak galdetu zen, ea zerbait egin dezakegun horri aurre egiteko. Orain dela hiru aste ikuspegik argitaratu du txosten hau 40 horas mujeres migradas trabajadoras del hogar y cuidados de Euskadi ematen dituna horren inguruko datu oso garrantzitsuak baita ere. Zuek hau jakitun egoteko, ze oso txosten mardula da, baina informazio oso garrantzitsua ematen du gai horren inguruan. Ikusi genuen, aipatu dudan bezala, zaintzaileekin egin genuen hurbilketa hori, ikusteko zenolako datuak eta ze ezaugarri zituzten, eta gerturatu ginen baita ere egoitzetan lan egiten zuten zaintzaileei. Jakiteko nolakoak diren. Guk horrelako kolektibo batera gerturatzen garenean, nahi dugu jakin zeintzuk dira eta identifikatu zeintzuk izaten direzen arazorik nabarienak, eta gero horiei egiten duguna da diseinatu interbentzio bat, eta gero horren interbentzio horren eragina aztertzea. Orduan, egoitzetan aritzen direzen zaintzaileekin ikusi genuen gutxi gora bera patroi berdina. Min muskuloeskeletikoa oso prevalentea zen, kasik erdiak sufritzen zuen bizkarreko minaz, eta hau bada gauza bat edozein zaintzaileek sufritzen duena baita ere. Azalduraz psikoafektiboak, ansietate eta depresioa baita ere, bazegoen laurden batek sufritzen zuela, eta medikazioa aurrekoetan bezala datu antzerakoan keman zigun. Analgesikoak hartzen zituztela erdiak baino gehiago, eta ansiolotikoak uneko laurdenak edo. Orduan, ikusten dugu, naiz eta egoera desberdinetan arazoak berdintsuak izaten direla. Eta hau da, min muskuloeskeletikoa eta arazo psikoafektiboak. Bai? Talde honekin egin genuena izan zen beste galdera bat. Eta galdetu genion, ea jarduera fisikoa egiten zuten edo ez. Eta baita ere, zenbat egiten zuten. Badakigu osasunaren munduko erakundeak baditxula gomendio batzuk, eta horrek dira egitea gutxi gora bera 150 minutu intensitate ertaineko ariketa fisikoa, eta horrek esan nahi da gutxi gora bera 21 minutu aritzea ibilera azkar baten. Gutxi gora bera hori.
eta galdetu genien, eta banatu genuen taldea, zeintzuk betetzen zuten gomendio horiek, eta zeintzuk ez zuten betetzen. Pozik jarri ginen, ze egoitzetan lan egiten zutenak, behintzak erdiak baino gehiago egiten zuten ariketa fisikoa. Hori esan gertatzen, aldiz, etxeetan aritzen ziren zaintzaileetan. Eta begira zer topatu genuen. Bizi kalitatearen emaitzak ematen ziguten. Hemen, urdin ilunez ikusten duguna da, gomendioak, ariketa fisikoko gomendioak jarraitzen zuten horien datuak. Eta urdin argiz ikusten dugu jarraitzen ez zutenak. Eta orduan, alderatzen badegu, ariketa fisikoko gomendioak betetzen ez zutenekin, aktiboak mantentzen ziren pertsonak bizi kalitate hobeagoa erakusten zuten besteen aldean. Bai osasun fisikoan eta bai osasun mentalean. Hortaz, mugitzea eta ariketa fisikoa egitea badirudi, naiz eta egoera hori izan, baina babes rol bat izan dezakela. Ariketa berdina egin genuen min lumbarrarekin, antsietate arriskuarekin eta depresio sintomekin. Eta gauza berdina ikusi genuen. Ariketa fisikoa jarraitzen zutenek, min lumbar gutxiago zuten, eta baita ere antsietate eta depresio sintoma gutxiago. Bai? Eta orduan ikusi genuen zaintzaileen gainkarga, etorri daitekena arlo fisikotik, emozionaletik, sozialetik, eta adituak esaten duten bezala ekonomikoak ere eragina izan dezakela, eragin ikaragarria izan dezakela zaintzaileen ongizatean. Eta ariketa fisikoak gure behin hurbilduta zaintzaileei ikusi nahi genuen ariketa fisikoak gehigarri bat eman zezaken pertsona horiek somatzen zituzten arazoetan eta zaintzaileen gaikarga hau arindu, bai fisikoa eta emozionala batez ere. Orain dela oso gutxi argitaratu da oso lan berri bat, eta ikusi duguna izan da, egin dutena izan da, urgentzitara, larrialditara joaten direzen pertsonak, eta aztertu dute euren zaintzailea. Eta ikusi dute zaintzaile horrek, erakusten badu gainkarga, bai fisiko eta emozionala, aztertzen dutenean eta pertsona hori larrialditik urtetzen danean, daukala arrisku askoz ere handiagoa berriz ere sartzeko, ospitaleratzeko eta larrialdi zerbitzuan berriz ere sartzeko, gainkarga ez dutenekin alderatuta. Izan ere, zaintzaileen egoera askotan aztertzen da, eta ikusten dugu erabaki klinikoetan ere kontutan izaten dela. Bai ebakuntzak egiteko edo baita zenbait erabaki klinikoetan zaintzaileak ere sartzen direla. Horren, hori guztia kontutan izan da, egin genuena izan zen proposatu. Zaintzaileen ongizateari begira, eta bere ongizate, bere muskularrak eta bai azaldura psikoafektiboak arintzeko, ea ariketa fisikoko programak edo exoskeletoak arindu zezaketen eta hobetu zezaketen euren egoera. Lehenengoko gauza egin genuena zen ariketa fisikoarena. Honetan aritu ginen orain dela urte batzuk,
eta ikusi nahi genuna zen, ea programa, batez ere, indarrean oinarritutako programa batek arindu dezaken bin esandako minak. Zer gertatu zitzaigun, COVID-a etorri zala eta aurrez aurre egin beharrean, pasatu behar izan ginala online modalitatera. Eta orduen, egin izan genuna izan zen, zaintzaile formalak euren lanetan zeunden bitartean, guk unibertsitatetik gidatu programak eta interbentzio horrela garatu. Ariketa fisikoa, programa honek 12 asteko programa izan zen, ariketa egiten genuen 2 astean, 2 egunetan, 45 saioko taldeak, 45 minutuko taldeak ziren, 45 minutuko talde saioak ziren, eta oso norbanakoari zuzenduta. Hau da, bakoitzari jartzen genion, pisu zehatz bat, eta errespetatu egiten genuen bere progresioa. Hor, irudian ikusten dezun bezala, eta horreko bideoan ikusten zen bezala, gure taldeko, kasu honetan Ander, unibertsitatean zegoen ariketak gidatzen, eta zaintzaileak egoten ziren euren egoitzetan, ariketa fisikoak jarraitzen. Bidaltzen zitzaien material guztia eta han egiten zuten taldean. Taldean egin genuen zaintzeko euren rol soziala, ze ikusten genuen hori garrantzitsua zala, eta oso garrantzitsua zan guretzat lortzea bakoitzari behar zauen intensitatea eta betik saiatzea intensitate ertainan proposatzen ariketak. Baziren batzuk, lan eguna jai baldin bazuten edo COVID-aren gatik etxean egoten bazan, konexioa eta konektatzeko aukera izatea. Orduan, zertan datzan programa? Ikusiko dezuen bezala, bideo desberdinetan oso ariketa, guztiok egin genezaken eta ditzazkegun ariketak. Hasten giren beroketa aerobiko batekin, 5-10 minutukoa. Hau adibidez, egiten genuen. 1, 2, 3, y vamos cambiando el pie, ¿sí? Vamos a sacar toda la energía en este ejercicio, ¿sí? 1, 2, 3, y patada. Eso es. Hor ikusi dezakezue, hauek ziren euren etxeetan. Apretando un poquito el abdomen. Muy bien, chicas. Hauek ziren, ez dakit ikusten dezuen, bakoitzak bere etxean, hau izan beste programa bat, baita ere egin genuenak zaintzailetan, baina etxeetara joaten zirenak, batzuk interna bezala aritzen zirenak, eta hau beroketa zan, indartze ariketak pasatzen giren 30 minututan egitera, erabiltzen genitxun bai gomak, erabiltzen genuen beste batzuetan, baita ere pisuak, bai? Hor ikusi hor gomakin, aritu ginen goiko adarrak, beko adarrak lantzen genitxun, hemen ikusi dezakezuen bezala. No se apretar el glúteo y también el abdomen, ¿sí? Muy bien. Eta bizkarrezurrekoa. Mantenemos en el descanso un minuto, la posición arriba, y vuelvo a iniciar. 3, 2, 1. Para mantener la cerilla.
eta maitzen genuen azkeneko 5-10 minutuak lusatze eta lasaitzealdia garatzen, bai? Hor ikusten dituzuen beste ariketa batzuetan. Orain aurkeztuko dizuedan datuak izan ziren zaintzaile profesionalak eta egoitzetan aritu zirenak, eta orduen zuiko beto ulertzeko hemen horrelako programak eskaintzen eta ikerketa egiten dugunean, egiten duguna da partaide guztiei eskaini programan parte hartzea, eta gero egiten duguna da talde baietz esaten diguten guztiei banatu bi talde desberdinetan. Batei eskatzen diogu bere egunerokotasuneko gauzekin jarraitzeko, eta beste taldeari eskatzen diogu gurekin parte hartzea. Eta bi talde horiek egiten dire ausaz. Horrela ikusten dugu, benetako hau izaten da ikerketak egiteko kalitate edo maila altueneko diseinua. Hemengo irudietan ikusten duguna da kontrol taldea, hau da, horri deitzen diogu ariketa fizikoko programan parte hartu ez duena, eta esperimental taldeari deitzen diogu gure programan parte hartu duen taldeari. Eta ikusten duguna da kontrol taldeak 3 hilabeteren ondoren ez zuela bere milunbarraren intensitatea apenas aldatu, baina kontrol taldeak bere intensitatea milunbarra jetzi egin zuela. Ariketa egin ditugun, ariketa 3 hilabeteko programa horrekin. Baita ere, hobetu zuten, batez ere talde esperimentalean goiko adarretako indarra. Egin genuen beste analizi bat, eta hau oso interesantia hemen azaltzen duten, datu hauek azaltzen dutena. Eta da, guztietatik hartu genuen bakarrik saioen erdira etorri bertaratu zirenak. Hau da, pastillak hartzen ditugunean, baietz pastillak ez duela inolako eraginik hartzen espadegu. Ariketa fizikoarekin berdina gertatzen zaigu. Espadegu ariketa fizikoa egiten ez du inolako eraginik. Eta hemen hartu izan genuen, behintzat saio erdira bertaratu zirenak. Eta horiek hartuta ikusi genuena izan zen. Ariketa programa egin zutenak hobetu zutela modu adierazgarri baten, bai bizi kalitatea eta depresioa modu adierazgarrian jetzi. Eta hori ikusi genuen baita ere hartzen zuten medikazio ansiolitikoaren kopuruan. Jetzi egin zala nabarmen kontrolarekin alderatuta. Hortaz, ikusti genuen nola programa batek ariketa fizikoan oinarrituta gaizan zaintzaile hauen ongizatea hobetzeko. Nahi genuen ikusi baita ere ea programa honek eragina izan zuen edo ez urte betera. Eta orduen egin genuena zen 3 hilabeteak amaitu zirenean, eman ariketak talde horiek euren kabuz egiteko, jarraitzeko bideo batzuk eman genion, hainbat materiala deitzen genien jakitzeko ea eurak euren kabuz jarraitzen zuten, eta ikusi genuna izan zen milunbarraren intensitatean, jetzi zala talde esperimentalak, baina efektua ez zala adierazgarria. Hau da, 3 hilabetetan izandako eragina denboran zehar galdu egiten zela. Mantendu zana izan zen medikazio ansiolitikoa, eta egin genuenean analizia bakarrik aurreko azpilagin horretan, 50, erdira bertaratu zirenak, ikusi genuen baita ere depresioa jetzi izala. Orduan, horrelako programa batek ikusi genuna izan zen, ez daukara bakarrik eraginik epe laburrean, baizik eta euren eragina mantendu daitekela epe luze baten.
Iruditzen zaigu, behitxu hemen agertzen direzen bertaratze tasak, ez? Gainbegiratu fasean, 73%k bertaratu ziren saio guztietara, baina jarraipenean bakarrik 32%k jarraitzen zauen gogoa edo mantendu egin zuen programan euren kabuz egiten. Así que pentsetan dugu, lehen ikusi dugun min lunbarraren jetzieran mantendu ez ziren efektuak, etorri daitezkela jarraipenean ez zutelako osatzen edo ariketa fisikoa egiten, ez? Interesantea iruditzen zait ekartzea baita ere, ez dakit zergatik ez doan, bai, pertsona honek eman zigun iritzia. Y la verdad es que la experiencia ha sido muy buena porque me he superado en mí misma, era lo que llegaba de trabajar cansada y eso, hacía los ejercicios, se me notaba más ágil y como que es otro tipo de ejercicio, de estar trabajando, llegar a casa y pensar que tienes que hacer gimnasia, pues es un alivio, que en realidad me he sentido muy bien, muy cómoda y yo se lo recomendaría a todo el mundo. Asko balio du, horrelako ekarpenak egiten dutenean, ez? Orduan, honekin ikasi duguna izan da, alde batetik, mugitzea, aktibo mantentzea, bakarrik hemen Euskadin asko egiten den, ibiltzea oso ona dela eta babesgarria dela, lehen ikusi dugun bezala, bai antsietateari eta bai minari eragiten diolako, baina gero indarran oinarritzen baldin bagea eta indarra lantzen badegu, eragina daukola, areta handiagoa, gainera gure ongizate horretan, ez? Mohitxuko dut hau apur bat. Ordenagailuan ikusten dut, baina gero ez dakit pantailan, no veo en la pantalla. No lo sé. Ahí está. Porque esta es una negra, es una diapo negra esta, la que estamos ahora. No, mira. Está aquí, cuando la has puesto, es esta, ¿no? Vamos aquí. No lo sé. Bueno, horrekin egin duguna izan da, orain arte hitz egin dizuet edo aurkeztu dizuet ariketa fisikoak implementatzean izan ditugun emaitzekin, eta gero beste gauza bat egin duguna izan da baita ere implementatzea exoeskeletoak. Exoeskeletoak, bakizue, nahiko modan jarri izan direzen gailuak diren, hemen ikusten dugun bezala, badira, esan behar nuen faja bat bezala, gainetik jantzi daitezken ezurdura moduko gauza bada, nun diseinatuta dauden gure alde lunbarrak babesteko. Eta orduan, baditugu modu desberdinetako exoeskeletoak. Badaude batzuk erabiltzen ari direnak industrian, laguntzeko zama handiak hartzen eta desplazatzen, eta hau kolaborazioa Bizkaiko Foru Aldundiarekin egin zen, ikusi nahi zuelako ea exoeskeletoak lagungarriak izan zitezken zaintzaileen min lunbarra arintzeko.
Bai, orduan proposatu zigun hori aztertzea eta buru belarri sartu ginen ikerketa honetan. Esan dezu, bale. Erabiliko dut hau. Bueno, aurrera nijoa. Orduan, gehien kostatu zitzaiguna honetan izan zen aukeratzea exoeskeletoak. Ze, karo, begiratu izan genuen argitaratuta zeundenak, eta ikusi genuen batez ere zeundela balidatuta laborategietan, hau da, ikerketa gehienak aurre ikusten zuten pertsona gazteak eta laborategietan zama batzuk oso mugimendu laburrak eta plano bakar baten probatzea, eta aurre ikusten zen, antza danez, baliagarriak izan zitezkela bueno, aurrera noa. Bai, pena irudiak ez ikusteko, baina gero erakutsiko ditugu dana jarraian eta jazta. Horren, ikusten genuen guk horrelako erronkari aurre egiteko, egin genuen zan, aipatzen ari nintzen bezala, legongo ikusi zer dagoen eginda, eta lan horren inguruan zer zegoen argitaratua. Eta ikusten genuen validazio horiek eginda zeundela batez ere gizonezkoetan, eta baita ere zama lanetan. Badira hainbat enpresa, Mercedes eta horrelakoak, hainbat aeroportu baita ere. Vale. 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 Ikusi genuen baita ere exoen implementazioa bazegoela industrian, batez ere, baina zaintza lanetan ez egoela ez ere eginda, eta zaintza arlotan ikusi genuen bazirela esperientzi batzuk, baina batez ere ikusten zutela ea implementazioa nola izan zen. Jendeak ondo onartu ote zituen, baina ez egoen daturik jakiteko ea exoeskeleto horiek lagungarriak ote ziren min lunbarra jeizteko. Orduan, leheuko gauza hori egin ondoren, nahi genuna zan aukeratzea exoeskeleto bat zaintzetarako ezaugarriak zituena. Hau da, ez da berdina pasatzea maletak, leku batetik bestera eta mugitzea, edo pertsona zaintzak behar dituzten pertsonak. Horretarako behar dira mugimenduak ez oztopatzea, ze badaude exoeskeleto batzuk dituztenak hainbat barra oso zurrunak direnak, eta orduan zaintzen baldin bat zaude, pertsonak heldu egin daitezke horretara, eta mindu, ez? Zainketa lanentzak egokiak izatea esan nahi zuen baita ere neurriak izatea erabiltzaileari doituak. Ze ikusten genuen gehienak probatzen hasi girenean zirela oso handiak eta batez ere gizonezkoen antropometriari doituak zeundela. Eta beste gauza bat begiratu behar izan genuna izan zen exo horiek izatea arinak eta garbitzeko baita ere errezak. Azkenean, ibili behar ginelako garbitasunako ekintzetan, eta baitza eta jana ematen bitartean, eta orduen behar genuen horreik exoak izatea erosoak eta garbiak. Orduan, urrengo urratza egin genuen, behin aukeratu genuen 3, horietako 2 ikusi dezakezue, eta egin genuena izan zen gure laborategien ebaluatu. Jakiteko ea horiek jantziezkero, artikulazioetan jasotzen zen tentsioa,
hobetzen zuten edo zenolako eragina zuten ikusteko. Egin genuen horretarako balorazio biomekanikoa eta baita ere fisiologikoa eta baita ere pertsonen erosotasunaren inguruan galdetu. Ikusi genuena izan zen erabiltzaileen arteko oso variazio handia zegoela. Baziren nexo batzuk zenbait pertsonei laguntzen ziela eta ez zutela horren beste gainkarga egiten genitxun ariketak amaitu ondoren eta ikusten genuen exo berdina beste pertsona bati lagundu beharrean egiten ziona izaten zela kontrakoa, oztopatu edo energia gehiago eskatu. Orduan, aukeratutako, edo probatutako hiruen artean, hurrengo urratsa izan zen, IFASeko lan arriskuen taldearekin laborategiko emaitzak partekatu, eta gero onenetarikoen artean eman zaintzaileei eurei probatzeko, sentitzeko eta esateko zein izan ziteken eurentzat onena. Eta hori izan zen aukeratu genuena, orain gaur egun egiten ari garena da datuak aztertu, baina ikusi duguna izan da implementazioa benetan erreza izan dela, zaintzaileak oso gustora egon direla eta esaten dutela naiz eta udan eraman beroa ez dela izan inolako problemarik, ez dutela izan arazorik jasteko edo pertsona nagusiekin, eta ez dugu gertakaera kaltegarririk izan. Zaintzaileak eraman dute exoak urtebetez eta ez daukaguna da ondion datuak hori aztertzeko, badirudi min lunbarra ez dutela modu adierazgarrian jetzi, hori oso garbi ikusi dugu ariketa fisikoko programarekin, baina exoekin ez dugu hain garbi ikusi. Hala ere, eurak oso gustora daude eta amaitzu danean programa jarraitu nahi izan dute erabiltzen. Niri, hau zan gaur esateko nekarrena, eskerrak eman nahi nieke gurekin kolaborazioak egin duten entitate guztiei eta bai ikertaldeari eta, ez dakit galderarik izan dezakezuen eta hemen prest zeuei erantzuteko. Eskerrik asko. Galderak, pare bat galderantzako tartea dago, norbaitek. Tenemos la oportunidad de un par de preguntas. Si alguien quiere preguntar, tenemos el turno abierto. Nik badaukat galdera bat. Niri atentzioa eman dit, zenbat nolako portzentai altuetan zaintzan aritzen den jendeak min muskuloeskeletikoak dauzkan oinarriz. Eta behar badauka beste kutsu sozial bat bai nire galderak, ezta? Beste lan mota bat izan baldin bazan, segurazki gizarteak ez zuen beste alde batera begiratuko edo... Baina lehenik eta behin ikuspegi fisioterapeutaren ikuspegitik, zerbait ez gaude zuzen egiten edo ezin da ekidin, nola saltzen da inbesteko min hori? Bai, hori zaintzetan aritzen den edonork esaten dizu. Eta nire ustez etxean formazio hori gabe, gure ikerketak batez ere dira zaintzaile formaletan. Hau da, formatuak daudenak eta soldata dutenak gero zaintzalanetan aritzeko. Horrek esan nahi dau,
aritzen direnak gehienak, ohe altuetan, badaukiela zenbait laguntza baita ere lan hori egiteko, baina gero pasatzen baldin bagara, etxeetara, ohiak ez daude hain behian, laguntza ez da horren bestekoa, eta gainera formatua ez zaude, nola jarri behar zea, nola hobatu behar zea, nire esperientzatik fisio bezala ikusten nuena zen, endekapena duten pertsonak, batez ere fisikoa, etortzen direla, zu zaude tratatzen fisio bezala laguntza behar duten horrei, baina zaintzailea egoten da, min muskularrez, proporzio askoz ere altuagoa, formalak dutenak baino. Eta zer gertatzen da, alde batetik ez daukiela formazioa, bestetik euren burua denbora faltarengatik edo ez jakintasunarengatik ez dutelako zaintzen, igual horregatik jarri genuen fokoa indarrean, ez? Ibiltzen, ikusten dugu gizarteak nahiko barneratuta daukala, ibiltzeko habitoa, baina indarre lantzeko ez dago hain garbi. Eta orduen naiz eta tentsioa, askotan somatuko dezu ez, tensio asko daukagula zenbait muskulaturan, baina horrek ez du esan nahi prestatuta dagoela, zaintzetan egiten dugun lanari aurre egiteko. Orduan, bai, badago zer eginik hori jeizteko. Eta garrantzitsuena, zelan hori lantzen, eta ze lotura estua daukan, baita ere depresio eta ansietate sintomoekin, ez? Baita ere hor gurbiltzoro baten sartzen dela. Bai. Beste galderaren bat. Bueno, itxitat emango dugu, eskerrik asko berriro banari eta preskribatu dezagun ariketa fisiko gehiago, ezta? Bai, ez? Horrekin gelditu, ni neu behintzat horrekin gelditu naiz laburpen horrekin. Bai. Eskerrik asko guztioi eta eskerrik asko. Eskerrik asko.